Osasun departamentuak koronavirusaren 276 kasu positibo hauteman ditu azken orduetan 3.137 PCR froga egin ondoren. Bestetik 10 ikastetxetako 281 ikasle konfinamenduan daude. Osasun departamentuak unitate mugikor bat ezarri du sasoikako langilei PCR frogak egiteko nekazaritzako ustiategietan matx bilketa garaian. Nafarroak 24 kakotx 1 milioi euro jasoko ditu 2020an enplegu politika aktiboak garatzeko. Auzo eztabaida guneak abiatuko dira berriz asteartean Iturraman eta Mendillorin eta Milagrosan jarraituko dute urriaren 13an eta azaroaren 3an urrenez urren. Langabeziak 4. hilabetez jarraian behera egin du Nafarroan 825 langabetu gutxiago zenbatu baitituzte iraian. Pandemiaren eraginak 2020ko udala aurrekontuetan 10 milioi euroko kostua ekarri du. Aparkatzeko eremu urdina, Sanduzelai, Txantrea eta Arrotxapea iparraldera zabaldu nahi du Iruñako udalak. Luis Amigo ikastetxeko ikasleak kontsumo arduratsuari buruzko Kosmopolis eskola lehiaketaren irabazleak. Liburu batek Tuterako katedralaren barruan egindako lan arkeologiko sakonenak bildu ditu. Osasun departamentuak koronavirusaren 276 infekzio kasu berri atzeman ditu azken orduetan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak emandako datuen arabera. Osasun sistema publikoan 3.137 PCR froga egin ondoren. Hau da, 8,8 positiboak. 15 ospitaleratze berri izan ziren horietatik bat ere zainketa intensiboko unitatean eta ez hildako berririk erregistratu. Bestetik haur eta lehen hezkuntzako 10 eskoletako 13 ikasle talde egonkorreko 281 ikasle konfinamentuan sartu dira azken orduotan. Nafarroan bestalde, 205 ikasle aurrez aurreko eskoletara itzuli dira isolamendua amaitu ondoren. Osasun departamentuak unitate mugikor bat gaitu du egiteko matx bilketan nekazaritzako ustiategietan bertan sasoikako langilei PCR frogak egiteko. Neurri horrek osasun zerbitzuen eta nekazaritza sektorearen arteko koordinazioa erraztuko du. COVID kasu posibleen hautematea arintzeko balioko du eta langileen joan etorriak saihestuko ditu. Osasun eta landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak koronavirusaren aurkako prebentzio neurriak aire zabaleko lanetan ere mantentzearen garrantzia gogorazi dute. Aurten Nafarroak 24.186.125 euro jasoko ditu enpleguaren eta lan aferen konferentzia sektorialetik, 2020an enplegu politika aktiboa garatzeko. Apirilean 11,7 milioi euro konprometitu ziren eta orain beste 12,5 milioi euro baieztatu dira horietatik, 11,8 milioi persona okupatuak eta langabeak prestatzeko erabiliko dira. Eta 646.328 euro enplegua sustatzeko eta modernizatzeko neurrietarako. Iaz 26.156.100 milioi euro jaso zituen Nafarroak. Hala ere, Nafarroak estatun funtsetan duen partaidetza iazko 1,1,12tik aurtengo 1,1,24 igaro da. Guztira 1.994 milioi euro banatu ditu estatuak. 2019an baino 1,6 gutxiago pandemia dela eta prestazioetarako prestakuntza funtsak jarri bai ditu. Eskubide Sozialetako Kontseilaria Carmen Maeztuk eta Nafarroko Enplegu Zerbitzu Nafarlansareko zuzendari kudeatzailea den Miriam Martonek banaketa horren berri izan zuten asteazkenean bideokonferentzia bidez egindako enpleguaren eta gai sozialen biltzar sektorialean. Biek oso positibotza jo dute funtsetako partaidetza. Berri bikaina da ekarpena soilik 7,5 jeistea iazko urtearekin alderatuta, hain konplexua den urtean, kontuan hartuta batez bestekoa 16% dela eta ikusita estatuak politika pasiboetarako jarri dituen funtsak eta ezkutu soziala sortu dutenak. Baieztatu du Martonek prentsaurrekoan, iaz Nafarroak 26.156.100 euro izan zituen.
Nafarroak kalte gutxiago jasan du, zeren estatuak autonomia erkidego bakoitzari apirilean lortuta zituen prestakuntzako aurrekontu konpromisoak emateko irizpidea aplikatu du. Biltzar sektorialak halaber enplegu politika aktiboen urteko plana aldatu zuen pandemian enpleguaren errealitate berrira egokitzeko eta autonomia erkidegoen talka planei leku egiteko. Beraz, helburuen betetze maila autonomia erkidegoen artean alderatuko da. Bestalde 2020an lanbide arteko gutxieneko soldata 50%tik 50%ra igotzea ere adostu zuen enplegu zentro berezietan lan egiten duten eta desgaitasun handia duten pertsonen soldata kostuaren diru laguntza. Neurri horrek ez du eraginik Nafarroan. Nafarroak kostuaren 75% osatzen duelako, desgaitasuna duten pertsonei laguntzeko politiken barnean. Prensa agerraldian Nafarroko enplegu zerbitzuko zuzendari kudeatzailea den Miriam Martonek batik bat pertsona okupatuei zuzendutako prestakuntza eskaintzaren eguneratzearen berri ere eman du. Naiz eta hori irekita egon langaben edo ERTE egoeran aurkitzen direnentzat ere. Nafarroko enplegu zerbitzuak 480 ikastaro eskaintzen ditu 100 diru laguntzarekin, 7.200 plaza. 3 ikastaro mota daude, pertsona okupatuentzako ikastaro orokorrak, ikastaro oso espezializatuak sektore ekonomiko ekarle eta espezialitate berrietarako, hau da Big Data, adimen artifiziala, robotika, informatika aurreratua, sormen industriak, eta azkenik berrikuntza gisa, 160 2.400 plaza. Azken egunetan sartu diren prestakuntza ekintzetan, eta hori prestakuntza erakundekin eta enpresa sektorekin batera egindako aparteko deialdiaren esparruan, COVID-aren inpaktuari erantzuteko sektore ekonomiko eta profesional kaltetuenetan. Hau da, ostalaritza, merkataritza, metala, garraioa, gimnasioak eta kirol instalazioak, garbiketa edo mendekotasuna batez ere. Martonek nabarmendu du garrantzitsua dela lan merkatuaren eskaera berrietara egokitzea. Ikastaro batzuk oso interesgarriak dira berriak sektorek proposaturikoak, Nafarroa berraktibatzeko produktibitatea hobetuz edo lanbide karrera birbideratu nahi duten pertsonentzat beste sektore batzuetan birziklatzen laguntzeko. Prestakuntza eskaintzan badira ikastaro berritzaileak hala nola, ekodiseinua, goxogintza, urdaitegiko salmenta teknika, salmentaren animazio lineala, haurtxoentzako uretako jarduerak, pilates makinekin, menuen eta dieta berexien plangintza, shopper langileak merkataritzan, zinema eta bideo ekoizpena, hondakin arriskutsuen kudeaketa, adinekoen errehabilitazioa, eskola jantokietako higienea eta merkataritzen lotura. Datorren asteartean beste auzo eztabaidagune bat eginen da Iturramako Zibiboxean, izan ere, berriz ere hasiko dira egiten koronabirusarengatik eten ziren hitzordu hauek herritarren eta Iruñako udalaren artean topaguneak sortzeko xedea dutenak. Saioa arratsaldeko 6:30 hasiko da eta bertan libreki parte hartzen ahalko dute Iturramako auzotarrek, elkartek eta entitatek. Beste bi auzo eztabaidagune daude aurreikusita, bata urriaren 13an asteartean Mendillorrin eta bertzea azaroaren 3an asteartean Milagrosan. Iturramako auzo eztabaidagunean Enrique Maia alkateak sarrera eginen du eta gero Fernando Aranguren auzo zinegotziak informazioa emanen du. Jarraian azalpenak emanen dituzte jakitera emateko nola egokitu behar den auzo eztabaidagunea partaidetzako erreglamendu berrira. Ura arau eraginkortasunez hornitzeko. Azkenik galdera eta iradokizunen txanda etorriko da. Parte hartzea bideratzeko bide batzuk ezarri dira, batetik aurrez aurre joan daiteke. Horretarako bertaratze aurrez baieztatu beharra dago participación ciudadana abildua pamplona.es helbide elektronikoan. Iradokizunak eta proposamenak online aurkezteko erabaki plataforma erabil daiteke auzo eztabaidaren eguneko ordu biak arte edo forosdebarrio.participacionabilduapamplona.esen. Jasotako mezuak aurrez aurreko saioan komentatuko dira. Auzo eztabaidaguneak zuzenean ikusten ahalko dira Participa Pamplona YouTubeko kanalean. Saioen bideak osorik argitaratuko dira web orri horretan, edozein unetan ikusi ahal izateko. Topaketaren kronika eta aurkezten diren materialak kontsultagai egonen dira udalaren
erabaki.pamplona.es webgunean. Auzo eztabaidagunei dagokien atalean. Informazio osoa herritarren partaidetzako sare sozialetan ere kontsulta daiteke Facebooken eta Twitterreko profiletan. Auzo eztabaidaguneak Iruñeko udalaren herritarren partaidetzako eta lurraldeko udal organoak dira. Honela definitzen ditu herritarren partaidetzako erreglamentoren 17. artikuluak. Auzoak parte hartzerako duen organo irekia da eta bertan parte hartzen dute auzoko gizarte eta ekonomia ehuna osatzen duten kolektibo guztiek, herritar aktiboek eta herritarrek oro har. Auzo eztabaidagunek besteak beste honako hauek dituzte eginkizun. Herritarren proposamenak, iradokizunak eta iritzia jasotzea zerbitzu publikoen funtzionamenduari eta auzoarekin zerikusia duten gai guztiei buruz, eta udalak herritarrei informazio ematea auzorako aurreikusten dituen proposamen, proiektu eta jarduketei buruz. Horrez gain, bertan erabakitzen da auzo kontseiluaren eraketa. Auzo kontseiluak aurkeztutako kudeaketa txostenak onesten dira eta auzoaren ordezkariak hautatzen dira hiriko gizarte kontseilurako. Nafarroan koronabirusaren krisia hasi zenetik 4. hilabetez jarraian 825 langabe gutxiago zenbatu dituzte irailean. Hau da, 2,1 gutxiago aurreko hilabetearekin alderatuta. Erregistratutako lan kontratuen kopurua 169,1 igo zen abuztuarekin alderatuta, zehazki 39.187 pertsona. Gizarte segurantzako afiliazioa 2.055 pertsonatan hasi zen aldi berean, 0,32 aurreko hilabetearekin alderatuta. 2.000 enplegu berri baino gehiago sortu dira eta langabezian dauden pertsonen kopurua 38.155 da, aurreko hilean baino 2,1 gutxiago. Iruñeko udalaren 2020ko aurrekontuek 10 milioi euro inguruko murrizketa izanen dute hasiera batean aurreikusitakoarekin alderatuta, pandemiaren eraginaren ondorioz. Gastuen igoerari 6,1 milioi euro murrizketa handia gehitu behar zaio aurreikusitako diru bilketan, izan ere, espero zena baino 3,9 milioi euro gutxiago bilduko dira. Datu horien inguruko zehaztapenak udalak egin duen koronabirus batzordearen lehen bileran eman dira. Osasun krisiaren ondorioz hasiera batean aurreikusita ez zeuden gastuei aurre egin behar izan zaie. Krisiaren ondorio negatiboek herritarrengan duten eragina arintzeko xedez. Horrela, hasiera batean 5,1 milioi euroko ekintza plan bat prestatu zen, batez ere gastu sozialera eta ehun ekonomikoari laguntzak ematera zuzendua. Horri lotuta abiatu zen establezimendu seguru eta merkataritza bonuen kanpaina. Halaber, plan horren barruan sartu ziren norbera babesteko ekipamentuak erosteko partidak, kultur entitatei laguntzekoak eta ingurumeneko eta larrialdietarako etxe bizitzen arlotan neurriak hartzekoak. Ekainean 1 milioi euroko aurrekontua zuten neurri berriak ezarri ziren, besteak beste honako hauek, jarduketak kirolgunetan hoiek berriz zabaltze aldera. Ekipamenduak, ibilgailuak eta bide publikoa desinfektatzeko gastuak. Animsaren diru zuzkidera handitzea prozesu telematikoak bultzatzeko. Bestalde nabarmendu behar da osasun krisia gertatu ezean Iruñako udalaren 2020ko diru sarrerak 5 milioi euro inguru handituko zirela. Hilabeteak igaro ahala eta pandemiaren bilakaera ikusita egiaztatu da datu hori ez dela handituko, aitzit 1,7 milioi euro inguru murriztuko da. Eta kontuan hartu behar da koronabirusaren ondorioak iritsi osteko kalkuluek datu okerragoak iragartzen dituztela. Osasun arloan eskumena duen Nafarroko gobernuak emandako datuen arabera, Iruñeko oinarrizko gunetan intzidentzia metatu altuena Milagrosak du 2.786 kasu 100.000 biztanleko, gero Sanduzelaiek 2.783 kasu 100.000 biztanleko, eta bigarren Zabalguneak 2.004 kasurekin 100.000 biztanleko. Iruñan kutsatutakoen adinari dagokionez, nabarmendu behar da datu horien arabera, kutsatutakoen 16%ak soilik dituztela 60 urte baino gehiago. Bestalde, 30 urtetik beherakoak kutsatutakoen 41% dira.
Iruñeko udala Arrotxapea auzoan eremu urdinaren ezarpena osatzea eta Sanduzelai eta Txantreara zabaltzea aztertzen ari da une honetan. 3 eremu horiek saturazio egoeran daudela eta bizilagunentzako aparkatzeko arazoa badaudela argudiatuz. Javier Labairu herritarren segurtasuneko zinegotzi delegatuak uste du talde guztien oniritzia duela udalak gai honetan. Helduden urtetik aurrera auzo horietan eremu urdina pixkanaka ezartzea aurreikusten du Iruñeko udalak. Kalkuluen arabera, handitze horrek aparkaldi mugatuko 10.500 plaza baino gehiago sortuko lituzke, urdin eta laranja kolorekoak. Neurria osatzeko hiriko hainbat auzotan dauden debaldezko disuasio aparkalekuen baldintzak eta konektibitatea hobetuko lirateke. Eremu urdina ipar Arrotxapea, Sanduzelai eta Txantreara zabaltzea proposatzeko eguneko eta gaueko okupazioa aztertu da. Ibilgailuen txandakatzeari buruzko datuak hartu dira eta erregulatu gabeko auzo guztietako aparkaleku eremuetan egindako kontroletan egoiliarrak identifikatu dira. Eremu urdina hiriaren iparraldera hedatzeko proposamena disuasio aparkalekuen aldeko apustuarekin osatzen da. Trinitarios, Hilerria, Zaragoza etorbidea edo liburutegi nagusia bezalako aparkalekuak. Guztira 2014 aparkaleku dituzte aparkalekuek eta egunean 189 kotxe 88 eta gauean 167 baino okupazio handiago dute. Aparkaleku horien erabilera sustatzeko udalak sistema bat ezarri nahi du aparkaleku horietan. Bideo zaintzako kameren bidez, segurtasuna areagotzeko esien bidez mugatutako espazioarekin eta hirigunarekiko konexioa hobetzeko hiri-garraio komertzialaren geltokiak hurbiltzearekin bestea beste. Gainera, gune horietan aparkatzea debaldea izango litzateke lehen 24 edo 48 ordutan eta epe horretatik aurrera kuota bat kobratuko litzateke. Iruñeko Luis Amigo ikastetxeko bigarren hezkuntzako ikaslek osatutako Voyager bat eta La Curiosity taldeak irabazi dute Konsumopolis lehiaketaren deialdi autonomikoa. Pasaden ikasturtean 15. edizio egin zuen ekimen honek bigarren hezkuntzako ikasleen artean konsumo arduratsuaren kultura irakastea du helburu. Covidaren pandemiagatik konfinamenduak eta aurrez aurreko eskolarik ez egoteak parte hartzea murriztu zuen sariaren 15. edizio honetan. Etorri gara gaur Luis Amigo ikastetxera, 15. edizio sariak, Konsumopolisen saria premioak horiek ematea, ez? Egia da, ikusten da, nola Coviden baldintza baden aldatzen dute, baina hala ere guk Nafarroan erabaki dugu edizioa aurrera ematea, eta etorri gara Luis Amigo ikastetxera, azkenean beraiek izan direlako sari nagusienak lortu dutela. Ez, 2 kategoriak daude, bat bigarren hezkuntzako lehen eta bigarren mailakoak, eta beste saria da 3. eta 4. mailan, eta Luis Amigokoak lortu dute biak, ez? 46 ikastetxe parte hartu dute, 6 heldu dira bukatu dute prozedura dena, eta haien artean, hemen daude irabazleak, ez? Eta uste dut izan dela momentu ona mezu hau azpimarratzeko, ez? Azken finean sari honek aitortzen duena edo ematen duena da kontsumo erresponsableren sari hori, eta kasu honetan gainea lana egin dute etxetik, ez? Teknologi berriak aprobetxatzen, aurten egin dutena da divulgaziorako komik bat, eta hor egon dira, pixkat erantzuten hori. Ardura egin behar den kontsumo horrekin, nola egin, zer ekartzen die buruara, eta hori egin dute, eta hemen egon gara, saria ematen, eta mezu hori gogoratzen, ze importante da, naiz eta Covidekin egon, baita ere, kontsumo arduratsuaren jarrera hori ze importantea den gogoratzen, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Santa María de Tudela, de mezquita catedral, 12 siglos en la historia de la ciudad a través de la arqueología lanak, herriberako hiriburuan egindako arkeologia lan sakonak jaso ditu. Zehazki kolegiata katedralaren barnean 2002-2006 urte bitartean birgaitzen lanen baitan egindakoak. Urte horietan egindako lana jaso ditu berrikuntza moduan eranskinak online eskaintzen dituen argitalpean.